Txikitati joan gara kodesera. Nire amona zen kofradea, da santuario eta ama Virginia da kodeseko ama Virginia, eta hango jendea debozio handia dio ama Virginiari. Beraiendako, gure gurasoendako, ere oso importantea zen santuario eta ama Virginia, baina beraiendako zen leku bat biltzen ziren, elkartzen ziren besterretako jendearekin. Egiten zen erromeria bat eta elkartzen ziren gazte pilo bat, eta egiten zituzten harremanak, eta hortik ere ateratzen ziren bikoteak. Tipikoa esponzadako batekin, eskondu da eztakin hor, desojoko batekin, eta hor ezagutzen ziren, porque ez zegoen beste modu bat elkartzeko. Gu asko joan gara gero egun pasa. Guretzako zen, goaz kodesera eguna pasatzera. Eta hor, freskura, ura batez ere, ur asko dago, eta armainanzaz oso lehorra da, porque dago nahiko baju, eta ara joate aragora, eta itzala, arbola hundiak, eta ura guretzako zen, eta beti esaten zuen nire amona, joate mazereteko desera ekarri ura. Eta betetzen genuen kotzea garrafaz, eta herrira, eta hori nik orain jarraitzen dut egiten. Eta karo, gero dago Johar, eta da mendi handi bat. Eta ez zegoen ohiturarik igotzeko tontorreraino. Ez dakit 20 urtekin edo hasi nintzen mendizale, bihurtu nintzen mendizale. Eta, klaro, joan nintzen Joharrera. Eta, disfrutatu nuen kodez beste modu batean, eta izan zen niretzako igotzea, leku magikoa da, eta nirea sentitzen dut. Izan da beti erreferentzia klima aldaketa, eta baia daude lainotuta dago, La Peña esaten zuen Johar, edo kodez dago lainotuta, eta datorre iparreko haizea dator, eta edo elurra dago, hotza, beti begira.